Arratsaldeon. Bere lana eta bere ibilbidea oso importantea da Marokoan. Bai, entzuten da oihartzun bat, ez? Bai, asko entzuten da, bai. Fatna El Bouy, idazlea, soziologoa, eta ekintzaile feminista eta politikaria da. Eta Amina Benbucha, artista bisuala da. Biak Casablanca bizi dira. Eta lehen da bizi, elkarrezketa hasiko dugu Fatna El Bouyrekin. Berak irakurketa bat egingo digu, bere liburuaren irakurketa bat egingo du. Fem nomen gaxi, arabieraz irakurriko du pasarte bat, eta Fatna El Bouy aurkeztuko dut, militante ekintzailea, eta zoritxarrez presa politikoen dekano bat Marokon berunezko urteetan, Hasan Bigarrenaren erregetzan. Gainera, bera da, aitzindaria feminismoan Marokon, Fatma Mernichirekin batera, 18 urte zituenean, zigortu egin zuten loturak zituelako, mugimendu marxistarekin, eta estatuaren segurtasunaren aurka egin zuelako, berunezko urte gogorretan. 5 urte egon zen, detenitua, espetxe maroko horretan, eta desagertze behartua sufritu zuen, bere desagertzea isildu egin zuten denbora luzean zehar. Eta denbora horretan zehar, espetxeko erresistentzia egiten ari zela, soziologiako lizentziatura bukatu zuen, eta 82an atera zen espetxean, eta irakasle gisa lan egin zuen, goi mailako irakasle gisa, eta giza eskubideen defendatzaile gisa. Berak sortu zuen indarkeriaren biktima diren emakumeak entzuteko zentroa, eta gainera parte hartu zuen espetxetako behatokian eta justiziaren aldeko borrokan. Aukera berdintasunaren borrokan egin du lan, emakume eta gizon arteko igual berdintasunean, eta baita ere preso emakumeak bizarteratzeko eta heriotza zigorra desagerrarazteko borrokan. Fatnak espetxetik atera zenean liburu bat idatzi zuen, Un femme nom Rachid, ingelesez eta frantsesera itzuli zen. Un femme nom Rachid, izen maskulino bada, eta ingelesez izena zuen Talk of Darkness, hau da, iluntasuneko elkarrizketa. Eta berak kontatzen du bere esperientzia Marokoko espetxetan, eta baita ere kolaborazio batzuk egin zituen onderkeriaren inguruko gogoeta batzuk. Ni harremanetan jarri nintzenean Fatima Bermixekin, Fatna El Bouyri buruz hitz egin zidan, eta ikaragarri harritu ninduen jakiteak bere liburuaren izenburua, hau da, emakume bat Rashi izenekoa, hau da, emakume bat Pablo izenekoa izango balitz bezala. Orduan Fatnak ere ikertzen aritu nintzen, berari buruz, liburuari buruz, eta hau da, emakume bat espetxe batean sartu zutela gizon baten izenarekin. Eta gero jakin genuen, hori horrela egiten zela, isilarazteko sozialki eta politikoki emakumeak espetxeratu ere egiten zituztela. Alde batetik ezin zelako onartu gizarte patriarkal batean emakumeak ekintza politikoak egitea, izan zitekeen adibide txar bat beste emakume batzuentzat, komatxo artean, hau da, etxean egon behar zutelako nonbait emakumeak, eta bestalde batetik isilarazteko noski
eskandalo nazioarteko batez egoteko, hau da, emakumeak torturatu egiten zituztela, espetxean sartzen zituztela, baina baita ere, mendeetan zehar emakumeak sufritu dugun isiltasuna adierazten du. Hau da, botere subjektu bezala, hau da, emakume bat, botere subjektu bat dena, publikoki ematen du ditzera bere burua, talde politikoen parte dira, justizia eskatzen dutenak askatasuna, eta hau ezin da horrela izan. Eta hau da, espazio publikoaren ukazioa emakumentzat. Baina gizonak ekintza berak egiten dutenean beti izan dira heroiak eta emakumeak izan dira biktimak. Beraz, Fatma El-Bouabiren bizitzak frogatzen du emakumea ez dela biktima, baizik eta erresistentzia botere ikaragarria duela eta esperientzia ikaragarri horiei aurre egin ahal izan diela, trauma horrekin bizi izan duela bere oroimenean eta ahaleginduz beti ere egoera hartan dauden beste emakumei laguntzen. Fatnak pasarte bat irakurriko du, arabieraz, Rashid izeneko emakume bat liburutik, pasarte batzuk irakurriko ditu, arabieraz, beraz denok kaskoak jarri behar ditugu, bai gaztelaniaz edo euskeraz. Eskerrik asko gurekin egoteagatik, Fatna guretzat ohore handia da zu hemen izatea. Eskerrik asko. Eta orain irakurri egingo dugu testua eta gero elkarrizketa bat sortuko dugu publikoarekin eta gero Aminarekin ere hitz egingo dugu bere lanaz, erakusketan duen lanaz eta bere lanaz oroar. Beraz nahi duzunean, Fatna. Eskerrik asko, Piedad. Eskerrik asko, gainera egin didazun aurkezpen horrengatik hunkitu egin nau. Testu irakurri ondoren berriro hitz egingo dut esan duzunari buruz. Eguzkia, zerua, ura, airea, giro, kutsatzaileak goiz honetako amanaren onurak luzatzen ditu. Ze harreman dago bi munduen artean, amana alde batetik eta Wet Burrikrek ibaiaren artean. Biak logure ematen dute, lehenengoak indar ematen dizu, indar berritzen zaitu, bere lurrunak beste leku batzuetara proiektatzen zaituzte. Ez du bakarrik zure gorputza purifikatzen, baizik baita ere zure arima berpiztu egiten zara. Lehen goratu, amanak zure buruarekin baketzen zaitu. Ibaiak burrekrek ez du mugari ikusatzen zaitu odi ertz infinitoa. Unibertsoa honen handitasuna, arraunak ura sartzen direnean, askatasun sentimendu hori, zalapartatik urrun, gizakien gandik urrun, oztopoen gandik urrun. Ametsa funtsezkoa da boterea ez dutenentzat, baina alarik ezka batek betetzen hau, eta nire ametsa pixka bat lainotu egiten du. Hau da, bat batean ikusten dut itxasuntzia, norabide zaldatzen dela eta bat batean arraunak egiten du itxasuntzia alde batera joatea eta behar badarekin eramango nau. Eta une horietan gogoratzen nahi zaitak esaten zidana, aurra nintzenean, gauean, amesgaizto batetik indesnetzen nintzenean, eta ematen zuen mila bat abai gaueko ipuinak zirela, umore honez irakurtzen zidanean. Era aita kontatzen zizkidan baiketak eta emakumeen baiketak eta aurren neska gilen baiketak. Pero es simultáneo, ¿no se da cuenta? No. Jarraitu dezakez, aldibereko itzulpena dago. Aldiberean da itzulpena. Esaten ari nintzen,
gogoratzen nuen aitak esaten zuenean, aurra nintzenean, ikaratuta esmatzen nintzenean, mesgaizto batetik. Ematen zuen mila eta bat gauetako ipuinetakoa zela. Baiketak emakumeak nola betzen zituzten, kontatzen zituzten ipuin horiek eta aitak orduan esaten zidan. Etzaitik kezkatu, aspaldiko kontuak dira. Berari etzitzaion okurritu ere egiten, goian bego, oraindik ere gure garaietan horrelakoak gertatzen zirenik. Txalupa lehorrera hurbiltzen zen eta nire ametsetatik ateratzen nindun. Beste aldera joan gara. Nire azaletik lurrun bat ateratzen da, erabat inguratzen hau eta lasaitzen hau. Nire azala berritu egiten da, nire ametsetara eramaten hau, etorkizunaren ametsetara. Arratsaldeko hirurak dira, nire lagunaren atea jotzen dut, ozeanoren auzoan. Harritzen naiz, atea bat batean ireki egiten da eta esku batek nigandik tira egiten du indar batean barrualdera. Nirekin dagoen adiskideak lasterka ihes egiten du. Gizonetako bat harengana joaten da. Bere pistola tiro egin du geldiarazteko eta ia hankan eman dio. Gizon horiek erotuta daude, bi gizon dira zibilez jantzita, naiz eta armatuta joan. Batek pistola bat du gerrikoan eta besteak nire sudurraren azpian jartzen du pistola eta gero berriro ere bere zorroan gordetzen du pistola. Baiketa honek 5 urte iraungo zuen historia baten hasiera izan zen. Bere kapituluetako batek 1001 gauak ekartzen dizkit gogora. Nire aitak sekula imaginatuko ez zuen bere alaba egunen batean horretako heroina bat izango zenik. Uste dut pelikula badela, baina ilusioa oso azkar doa eta katxeatu egiten naute eta ondoren belarrondoko bat ematen didate. Eta zuek zer duzu, zuek bakarri falta zinaten. Eta nik erantzun nion ulertu gabe zertaz ari zen. Ni ikastera etorri naiz nire ikaskidearekin, azterketak datozelako. Eta gizonak amurruz erantzuten dit, de aurrak eraman zaitzala ikasi baita zera ere, zuek konspiratu nahi zenuten besterik ez. Mehatxu horrek ikaratu egiten hau eta ez dut ulertzen zer gertatzen den. Bigarrenak gupidarik gabe jotzen du nire adiskidea porra batekin. Hau da, ihesak eta tiroak auzokoak esnatu ditu. Etxea motozikletaz beterik daude eta han barruan daudenak ere patu bera dute. Etxe osoa hankaz gora dago. Bi gizonek galderak egiten dizkidate, txakurra morratuak ematen dute, nortzara zure izena, zeiten duzu hemen, zehar eman duzu zure ikaskidearekin, zein da zure helbidea, non ikasten duzu, zein dira zure lagunak, zein da gure liderra. Ni ulertzen dut, okonturatzen naiz poliziak nire adiskideren etxe hartu duela eskultaleko gisa. Gero isilune batzuk datoz eta papatean freno batzuk entzuten dira. Dardar batean nago zer gertatzen da, isilean erazten gaituzte. Bahitzaileetako batek isilean eramaten gaitu autora, gidaririk gabe. Ematen du isilpean gara matzatela, gu akatu nahi bagaituzte jainkoak gorde gaitzala. Galdeketa beste gizonek egiten dute. Beren galderengatik konturatzen naiz delitu larriak leporatzen dizkidatela. Ikasle gisa nik eskoletara joan behar nuen eta nire gauzez arduratu, baina haien arabera beste gauza batzuk egiten nituen eta horregatik kontuak hartzen dizkidaten. Non gaude? Inon ere ez, pasabide antzeko bada. Hiru logela huts eta barruan pertsonak bakarrik ez daude, bueno, presoak ez, desagertuak. Inork ez du atxilotzea agindu bat ikusi, beren oinak puztuak ikusten ditut eta zauritutak eta eskuak lotuta. Nire baiketaren ondoren eta bi egun galdeketa egin ondoren komisaria Pietri plazan haiekin baten nago. Ni elementu arriskutsu behar naiz haientzat, berala iristen da, ni harreman osotik aislatzeko agindua. Gizonek inguratzen naute, baita ere, Kadijako etxea, sartu ziren bahitzaileak denak ziren gizonak. Iraindu egiten naute eta zelda isolatu batean sartzen naute eta emakume kontra erabiltzen dituzten hitzak erabiltzen dituzte haiek ere. Irain horien artean nire ama aipatzen dute eta konturatzen ez eguneko batean ni puta baten alaba naizela. Hau da, puta bat
buta baten alaba. Baitu nitutenean gizon bat nirekin egoteak nire izena zikintzeko aitzakia izan zen. Hau da, moralak eskatzen zuelako nik nire ikasketez arduratzea eta besterik ez. Eta horrela esan nahi dute, talde politiko klandestino baten parte naizela. Hau da, martxoren 23ko talde politikoa. Bakarren nago nire lehotzean ez dut eguna edo gaua bere izten, atea erikitzen didaten arte. Batean presa dute, begiak estaltzen dizkidate eta zaku baten antzeran botatzen naute. Auto batean, baina ez nago bakarrik, konturatzen naiz, ibergailuak laster batean arrakatzen duenean. Batetik bestera noa eta beste batzuetan beste baten kontra jotzen dut nire burua. Ordu batzuk egara ondoren, iristen gara gure helmugara. Galderik egin gabe gogoratzen naiz, ze irakurri nuen Espainiako kartzeli buruz, espetxei buruz, hau da. Ze zenbat gau pasatzen zituzten Porlanar gaineran. Eta ez du demorarik, azken begiratu bat emateko munduari. Ez dakit nire gainean itxiko den zuloa, edo egun ematean irikiko den berriz ere argia ikusteko. Ez dakit zer dagoen paretaren atzean, baina nire nahasmena hor dago, baina funtzionari bat dator, oso zerre dago nirekin eta oso ondo ezagutzen hau. Hemen dago, hau da, burua. Agarra jo digute Txoki Institutuan, baina hemen bukatu dira liderrak, hemen bukatu da Fatna Zapalduaren gaineko gezur guztia. Nire ikaskidek abian jarri zuten elkartasun kanpaina bat herrialde osoan. Hemen ez duzu sekula zerua ikusiko esan zidan. Hemen hitz egiten balin baduzu mingaina moztuko dizute. Ekarri ona. Hori esaten du Jusi Kadurrek. Maila altuko ofizial bat berunezko urteekin lotua egon dena eta Der Mulai Txerif zentroarekin zerikusia duena. Ezin dut sinetxi buru baten aurrean nagoenik, hau da botere duen gizon baten aurrean. Eta arduan, zenbaki bat eta izen bat ematen didate, eta esaten didate, orain Rashid izango zara, ez mugitu. Ez hitz egin ez batuzu zure izena entzuten, Rashid 45. Der Mulai Txerif kartzela mundu guztiak ez izen bat genuen zenbaki baten ondoren. Poliziak oso ondo arduratzen da, inork ez jakiteko nor gara nor. Beraz, ez izena atxilotuak gehiago nasteko. Hor hasten da nire despersonalizazioa, baiketa. Hau da, atxilotze arbitrarioa. Eta orain, nire emakumetasuna ukatu egin nahi dute. Beraientzat, Rashid izeneko gizon bat besterik ez naiz zergatik. Emakume bat baztertu egin behar da modu horretan borroka politikoko gizarte arlotik. Hau da, sistema tradizionalak markatutako bideari jarritu behar dio. Orduan nire ohantzean esertzen naiz guztiak handu didate. Eta dena aginduen jarraituz egiten da. Isiltasuna nagusitzen da. Eskua zabaltzen dut, ez baitut ezertxe ikusten. Nire inguruan ukitzen dut eta orduan ogi zati bat nabaritzen dut. Beroa ere nabaritzen dut, ez dut bi egunetan jan. Baina bapatean karrasi bat entzuten dut eta ez dakit nondik datorren. Ez baitut lekua ondo ezagutzen. Utzi ogi hori esaten didate. Odola oztu egiten zait. Hau da, leku estu batean nago, zaindu egiten daute. Zaindaria ez dago ere nire izena zoituta. Femininoritz egin dit eta esan didate eseri zure tokian. Zerbait baduzu eskatu hash bati. Hene jainkoa non nago zein dira? Denbora, ze denbora. Gaua eta eguna berdinak dira, dena da berdin. Eta torturarako ere ez dago denbora jakin bit. Torturak une oro funtzionatzen du bere forma guztietan. Ez generoa, ez uneak bereziz. Gorputzaren bitartez pertsona da, arima da txikitu nahi dutena, emakumeo gizon izan. Hau da, espetxean ezagutzen dugu etendura zer den. Hegazkinean bideiatzen dugu, lotuta, eriotzaren espazioan. Eta etendura hori jasan ezina da. Eta deskarga elektrikoak jartzen dizkigute azkazaren azpian, jo egiten gaituzte gorputz osoan, falaka deskubritzen dugu. Hau da, jo egiten gaituzte oinen azpian. Itzen aipatu dudan hegazkin bidaia ez da igoera bat baizik eta Marokoek egiten duten gurutzaketa bat. Hau da, ematen du erre nahi gaituztela. Eta
latigoaren kolpeak jasaten ditugu. Oinak airean eta burua beran flagelazioak aurrera darrai, eta baita ere galderak, gertakizunei buruz, keinuak, ze bilera egin ditugun, hori da falaka. Edo gutxienez, hori da nik dakidan horri buruz. Zen, zorionez edo zortxarrez, konortea galtzen dut, lehen kolpen ondoren, ez dakizek gertatzen ondoren. Eta zoritxarrez esaten dut, ze berriro, azten bai dira, konortea, beti nire ganatzen dudanean. Gero, gelitu egiten dira, baina ez errukiagatik. Baizik eta berriz ere nahi dutelako informazio batera. Gu zenbakiak besterik ez gara, horrela pasatu genituen 7 hilabete Der Mulatxerif espetxean. Egoera berean, pasabide batean aparkatuta, begiak estalita gauta egun, indarkeria, irainak, brutalitatea, sekula ez dut hartuko gau haiek, non haien zigarroen kea nahastu egiten zen beren usainarekin, beren ostikoekin. Konortea galtzen genuen, baina horrek ez zituen esaitzen. Aitzitik, ez dut ulertzen, baina behar bada horrela beren gizontasuna sendotu nahi zuten, berretxe nahi zuten, behar bada gozatu egiten zuten torturarekin. Ez dakit, kontua da, hor nengoela ni kontziente haien artean, baina ezerrez nintzen. Hemen txotziko dugu. Eskerrik asko, Farna, irakurketa honen gati. Gurekin partekatu duzun, irakurketa hain esperientzia ikaragarria kontatzeko. Eta eskerrik asko, ere bai, ausardia izan duzulako, eta berriz ere aurka egin diozulako esperientzia honi, eta oroitzapen beldurgarri horri aurre egintzen iolako. Uste dut ibili duzun bidea, esperientzia hau traumatikoa baldatzeko, nolabait eraldatzeko, salaketaren bitartez, eta beste pertsona batzuei lagunduz, nik uste dut horrek ere indarrez bete zaituela. Benetan errespetu handia diot zure irakurketa honi, eta zure gogo eta hoiei, zure oroitzapenei, eta ez nuke nahi, eta ez nuke nahi gehiegi sartu zure intimitate horretan une hontan. Iruitzen bazaizu, zure esperientziaz hitz egin dezakegu, gaur egungo esperientziaz, behar bada, ondo iruitzen bazaizu. Eta gainera, galdera bat egin nahi nizuke. Zure esperientzia bakarra izan zen Marokon, beste emakume batzuk ere egongo ziren, espetxean zeudenak eta torturatu zituztenak, baina behar bada sekula hitz egin ez zutenak, isilarazi egin zituztelako, isiltasunean erori zirelako, beldurrak zeudelako, edo ez zirelako gai aurka egiteko, oroitzapen traumatiko horiei, behar bada lotsa ere sentitzen zutelako. Eta gaur zorionez, zu bezalako pertsonen aleginari esker, uste dut, esperientzia horiek ez direla gertatzen Marokon. Itzegi guzuk pixka bat, espetxetan egin duzun lanari buruz emakumeekin. Emakumeekin oro arrazoi politikoengatik dauden emakumeekin. Eskerrek asko, lehenik eta behin, nigo bidatzeagatik eta aukera eman didazuelako, nire loturak berriro egiteko herri honekin. Fatal Parnesi, emakume herri oso ezaguna da herri hontan. Nire lehen urratsak askatu nindutenean, edo nire lehen urrak
txake idazketara jaso nuen, heredatu nuen Espainiarrengandik. Nire esperientzia idazten hasi nintzen gauza bati esker. Magnet Sarifi esker. Magnet Sarifik ere espetxea sufritu zuen nire aurretik. Eta pertsona hori zen Espainiar baten semea, Tangerren bizi zena. Eta emakume hori oso lotuta zegoen Espainiako literaturari. Eta pertsona horrek liburuak ematen zizkidan, eta liburuetan agertzen ziren emakumeak beren esperientzia kontatu zutena. Eta gogoratzen naiz, La pasionariari buruz irakurri nuela, duela denbora gutxi, baina ahaztuta nuen irakurrita nuena. Gauzoiek ahaztuta nituen, gogoratzen nintzen, Espainiar emakumei buruz irakurria nuela, baina liburu horiek ahaztuta nituen. Eta gonbidapen honi esker, berriz ere lotura horiek berregin egin ditut, esperientzia horiek berriro nire egin ditut. Eta harremanetan jarri nintzen pertsona honekin, oso ondo gogoratzen zuena, nola ezagutu genuen elkar eta nola esaten zuen oso garrantzitsua zela beste emakume batzuen esperientziak irakurtzea, preso politikoak izandako emakumeen esperientziak irakurtzea. Orain nire lehen urratsei aipatu ditut idazketa munduan, baina orain zerbait kontatu nahi nuke. Pasaportea lortu aurretik urte oso bat pasatu behar izan nuen kudeaketa gestio batzuk egiten. Askatu nintzenean gestio batzuk egin behar izan dituen, eta Fata Almari momentu horretan bidali ninduen Toledora, Gaztela Mantxara, eskatu zidan Gaztela Mantxara joateko emakumei buruz eta islamari buruz hitz egiteko, ze bazirelako emakumeak irakurri zituztela horri buruzko liburuak. Beraz, belaunaldi oso bat zegoen gai hauei buruz hitz egiten zutenak. Toledora joan nintzen, eta aretoan sartu nintzenean konturatu nintzen adin jakin bateko emakumeak zirela. Gain emakume horiek Fata Magnesiri buruzko liburuak irakurriak zituztela, eta parte hartze horretik negar egin nuen. Esan nien, zuen adineko emakumeak nire herrian analfabetoak dira, eta sekula ezingo nukeen berarekin edo beraiekin komunikatu. Nahi nuke nire herriko emakumeak kultura izatea eta haiekin hitz egitea, ze nik gaur egun aurrera daramadan borroka beste bada. Orain alfabetizazioaren aldeko borroka nago ni orain. Oso urruti bai gaude alfabetizazio osoaz. Beraz, oroimenarekin dut lotura eta baita ere emakumeekin eta Espainiarekin ere bai. Orain, zergatik erabaki nuen liburua publikatzea? 80ko urtean irekitze bat egon zelako Marokon. Giza eskubideen aldarria egin zen. Elkarteak sortu ziren giza eskubideen alde. Eta haien artean bazegoen bat torturaren biktimentzat. Hau da, preso politiko hoien elkarteak. Eta arlo horri esker, jendea idazten hasi zen, lekukotzak ematen, Marxotik bere liburua idatzi zuen. Hau da, hasi ziren presoak izandakoak beren esperientzia kontatzen liburuetan. Eta bestsellerrak bihurtu ziren. Eta nik haien bila ibiltzen nintzen, ze denak izan ginen egoera horren parte. Gu izan ginen gainera lehenengotako emakumeak erabaki zutenak kontatzea. Lehen ere politikan ibilitakoak izan ziren, baina normalean ziren norbaiten emaztea, arreba edo alaba. Gu izan ginen ordea lehenengo emakumeak militante gisa aldarrikatu genuena gure burua. Gogoratzen ez hilea moztu nuela, zapata bat ere femeninoak ez direna jazten genituen, aldarrikatzeko, jendeak ulertzeko, ez ginela emakumeak besterik gabe. Baizik eta militantea ginela. Eta asko kostatu zitzaigun jendeak hori ulertzea. Beraz, horretarako bide luzea ibili behar izan genuen. Baina, kartzeleroek ez dute onartzen gu hor egotea emakumea ginelako. Kartzelean ginenean gizonen antzera tratatzen gintuzten. Hau da, beren adimenean gu ez ginen emakumeak, eta hori ere tortura metodoen parte zen. Espainian uste dut hilea mozten zietela emakumei, eta baita ere bekainak ere kentzen zietela beren feminitateak kentzeko. Gure herrian tratatzen gintuzten gizona bagina bezala, gizonen izenak ematen zizkiguten. Beraz, konturatu nintzenean
etzegoela gure paso horren lekukotzari, idazten hasi nintzen egunerokoa argitaratzea erabaki nuen. Eta lehen argitalpena egin nuen Fatnak bultzatuta, esaten baitzien, oroitzapen horiek guztiak argitratu egin behar dira, politikoki aktiboak izan diren emakoek hitz egin egin behar dute, ze indarkeria mota ugari sufritu genuen. Beraz, emakume berdintasunerako lehen urratsa indarkeria hitz egitea zen. Indarkeria, bai senarren aldetik, baina ez politikoa. Hau da, emakumeen elkartek ere ez zuten hitz egiten estatuaren indarkeriari buruz. Jasan segarrenak berdintasuna eta adiskidetzea izeneko instantzia sortu zuenean, hau da, giza eskubideen urraketari buruz hor hasi ginen hitz egiten, ze indarkeria sufritzen duten emakumeak. Gainera, azterlan bat egin genuen, azaltzeko ze indarkeria sufritzen duten emakumeek giza eskubideak urratzen direnean. Eta nire liburuan, nire liburua izan zen lehenengoa, mota honetakoa, baina lehen da bizi ale bat argiteratua nuen, Fatima Marnesekin batera, eta horrela zioen. Nola irudikatzen duzu zuk preso emakume politiko bat? Eta horrek eman zidan bisibilitate pixka bat. Ze jendeak etzekien, etzen konturatzen preso politikoak ere baginela. Eta beste testu batzuekin batera argitaratu nuen. Ale bat zen, baina mundu guztiak estimatu egin zuen ze esan zidaten. Oso interesgarria da, ez genekien emakumeek ere horrelako indarkeria sofertu zuten. Gero idatzi nuen emakumei buruz iraultza mugimendu batean. Eta zer nolako esperientzia bizi zuten hori 1973an. Hau da, emakumeek, alabak eta arrebe ausartak zirela erakutsi zuten. Bai atxilotzeetan eta baita ere mugimendu hori egitean hor egon ziren parte hartzen aktiboki. Hau da, gizonak babesten zituen, baina inork ez zuen emakumei hoiei buruz hitz egiten. Beren senidentzat ere babes handia zen, ni indarra eskaintzen zieten, ni emakume gisa esaten dut, nire familia, bisita, gainerako laguntza funtsezkoa izan zela, eta espetxetik atera nintzenean Fatnaren laguntza bultzatu ninduen aurrera joateko. Hau da, lanean jarraitzeko iritsi naizen lekuraino iristeko. Emakumeak, amak, familiak eta batez ere familietako emakumeek eginkizun funtsezkoa izan dute guri laguntza emateko orduan eta baita ere ideiak ezagutzera emateko orduan. Emakumeak eta baita gizon batzuk ere. Eta hementxe utziko dut orain. Gero galderari baldin baduzue, ba, erantzungo dut. Gustor asko. Orain, Aminarekin hitz egingo dugu, eta gero galderak egin ditzakegu publikoaren aldetik. Nik besterik gabe esan nahi dut, emakume nortasuna anulatzea eta isilaraztea etzela bakarrik Marokoko espetxetan gertatu, gaur egun ere Amnistia Internacional bezalako elkarteek diotenez, hori ere gertatzen da maiz munduan. Askotan aztu egiten zaigu Turkian, Iranen, Azerbaianen, edo Iraken, edo Algerian, emakumeak ere badaudela espetxean. Eta espetxeratu egin dituztela, beren eskubideen alde borrokatu dutelako, baina baita ere borroka egiten zutelako gainerakoen eskubide politikoen alde justizia bilatzen. Duela 3 urte izan ziren aldarrikapenei esker eskatu da gainera hizkera ere aldatzeko. Hau da, erabiltzen diren hitz horiek aldatzeko, ze hori ere oso importantea da emakumeak isilarazteko orduan. Gizona beti agertzen da heroia balitz bezala. Gizon bat torturatu dezakete, hil, ejekutatu, baina beti hiltzen da heroi baten antzera. Eta beti
bere izena emango da, bere izena pasako da historiara. Baina emakumeak hil egiten dira izenik gabe, emakumerik egon ez balitz bezala. Esan dugun bezala, berazuk ere gizonen antzera izan ezenuen eta arrisku berberak sufritu zenituen. Baita ere, espetxean izan zinen, baina hori dena isildu egiten zen. Beraz, hizkera aldatzen ez dugun bitartean eta berdintasuna sartzen ez dugun bitartean, terminologiari dagokionez, gauzek berdin jarretuko dute eta emakumeak isilarazita jarretuko dute. Bai, emakumeak daude espetxean, iranen, zate baterako, baina emakume bat eta gizon bat balin baditugu leku berean, beti gizonaz bakarrik hitz egiten da, maskulinoan hitz egiten da, eta emakumeak beti biktima gisa ikusten da, erabakimen politikoa ez balute bezala. Horregatik, oso importantea iruditzen zait, esan duzuna, hau da, emakumeak beti isilarazita daude, rashid deitzen zitzaien. Hori zen teknika zaharra gaur egun ere erabiltzen dena. Eta ez gara horretaz konturatzen. Eta mundu guztian gertatzen da. Telebistan, elkartetan, leku askotan. Eta horregatik, borrokatu egin behar dugu, hizkera aldatzeko, terminoak aldatzeko. Nik uste dut gai hori oso interesgarria dela. Hau da, nola sentitzen da Rashid izeneko emakume bat desagerrarazi egin dutena. Horri buruz hitz egingo dugu geroago. Eta orain, atsegin handiz aurkezten dizue Amina Benbusta. Paris eta Casablanca artean bizi eta lan egiten du. Artista plastikoa da eta artista bisuala. Aminak, bueno, hemen dut bere biografia, gaztelaniaz, eta itzultzen ari naiz. Antropologia ikasi zuen Aminak, McGill Unibertsitatean, Montrealen, eta hainbat litografia tailer landu ditu eta grabatu tailerrak Parisen. Hiri horretan, gainera, Parisko Arte Ederren Eskola Nazionalean lan egin zuen 1988 eta 1990 artean. Eta baita ere 1980-ko hamarkadan sortu zuen 212 kolektiboa. Antolakuntza horrek Marokon arte garaikidea sustatzeko helburua du. Amina Benbusta margolaritzaren mugak aztertzen ditu beren artean. Eta baita ere kontzeptuak eraldatu nahi ditu irudiaren inguruan, instalazioaren inguruan. Gainera, beretzat oso garrantzitsua da artea aztertzea eta gaur egungo bizitzaren egitura sozial konplexua ere aztertzea. Eta emakumeen bizitza aztertzea. Bere lana aurkeztua izan da El Kairoko biurtekoan, Casablancako Institutu Frantsesean, Emakumearen eta Arteen Museo Nazionalean Washingtonen, Kereba Museoan, Marrakech Museoan, Etxe Arabiarrean, Madrilen, Alejandriako biurtekoan, eskerrik asko Amina hemen egoteagatik gure artean. Amina lan bikaina du erakusketa honetan, San Telmon, eta izena du otxoen harrapakina. Zein izan da zure asmoa lan hau egiteko orduan? Hau da, zein da ze ikur landu nahi izan duzu? Bai, eskerrik asko. Bueno, obra hau ikaragarri gustatzen zait, iruditzen zait, obra batek maila askotan funtzionatu behar duela. Eta hori gertatzen da obra honekin. Oso obra intimoa da, baina unibertsala ere, bai aldi berean. Asko gustatzen zaizkit
emakumeen inbizibilitateari buruzko gaiak. Eta obra honek emakumei buruz hitz egiten du, objektu inteligente bada, ematen du betaurreko inteligente batzuk direla, eta horri esker, obra honi esker, hainbat zentzumen aztertzen ditugu. Bi objektu hartu ditut, bi mundu guztiz desberdinatik datozenak. Bat oso femeninoa, eta eramaten gaitu aretoetara, Marokoko saloietara, non emakumeak biltzen diren, non emakumeak bizi diren, eta gauzak partekatzen dituzte, lujua adierazten du, eta ekialde irudimenezko bat ekartzen dugu gogora, orientalismoa, guk ikusten dugun bezala, eta Europako errepresentazioetan ikusten dugun bezala. Eta bestela, bestalde beste objektu guztiz maskulinoa, industriatik gertu dagoena. Hau da, gerra makina baten antzekoa, mundu desberdin bat duena, eiztariaren mundua. Beraz, nire obrarekin, pieza honekin, nik hitz egin nahi izan dut biktimaren eta zanpatzailearen arteko harremanaz. Artistak aldi berean nahi du seduzitu eta seduzitua izan. Beraz, lan honekin hori egin nahi dut. Baina batez ere indarkeria harremana aztertu, gizarteetan dagoen indarkeria harremana. Jogen Xegak bere lanean asko hitz egiten du gai honi buruz. Nik uste dut gizarte guztiek eta ez bakarrik arabiarra, musulmanak denek behar dute norbaiti errua egoztea. Indarkeria harremana sortzen diraten gabe, eta nik egiaztatu ahal izan dut emakumeak askotan sistema horren biktimak direla. Hau da, sistema patriarkalaren biktimak, eta obra honekin hori atera nahi nuen argira. Hau da, ze tentsio dagoen bi objektuen artean, baina baita ere, amesgaiztoaren asmoa edo ideia. Imaginatu dezakegu egoera atsegin batean gaudera, baina atzean harrapagailu bat dago, zepo bat dago. Hau da, kontzentratu behar dugu jakiteko ametsa, amesgaizto bihurtu daitekeela, hau da bildurra arkaiko bat. Hori ere hor dago obra horretan. Lehen opresioa zitze egin dut, emakumea da gizona. Baina gizona ere biktima izaten da zenbaitetan. Beraz, beldur arkaiko hori ere irudikatuta dago obra honetan. Eta eramaten gaitu vagina hortz dun horretara eta beldur atabiko horretara, emakumeek gizonek sentitu dezaketen beldur hori. Horregatik gizona saiatzen dira emakumea kontrolatzen. Eta hau ere gai unibertsala da. Hau da, geldiaraztea, zigortzea, hori guztia erakutsi nahi nuen nire lanarekin. Erakusketa honetan, gainera, botereaz mintzo gara, gatazkaz, emakumeen ausardiaz hitz egiten dugu, hau da, biktimak ez diren emakumeak, baizik eta artistak diren emakumeak. Artistak, beren herrialdetako errealitateari aurre egiten diotenak, baina erakusketa honetan ere bai boterea dugu mintzagai. Eta baita ere botereak dituen ondorioak, hau da, botereak dituen ondorioak populazioetan, emakumeengan, ondorioak lurretan, erbesteaz hitz egiten dugu, eta baita ere sufrimenduaz, noski, eta traumei buruz. Eta nik uste dut zure lana boterearen ikur bat dela, alde batetik dugu botere arkaiko baten ikurra, baina gaur egun oraindik ere nagusi dena diktaduretan, monarkietan eta botere sistema desberdinetan. Baita ere enpresa munduan. Baina ni benetan harritzen nauena da zuk tentsio bat sortu duzula lujuaren artean, erosotasuna, zerbait erosoa, kojina, batetik, eta hori dena violentziaren eta oldarkotasunaren aurrean. Hau da, harreman bat edertasunaren artean, eta gero indarkeria. Aipatuko diguzu pixka bat,
izango diguzu horri buruz eta ze harreman du horrek boterearekin eta emakumearekin. Bai, noski, lotuta dago estereotipo guztiarekin, emakumeekin ere bai, noski. Oso garrantzitsua da horretaz konturatzea. Ze azkenean, emakume ezabatu nahi dute, hau da, emakume kontra egiten den beste indarkeria bat, hau da, emakumeak ezabatu nahi dira irudi baten atzean. Eta proposatzen direnean norbait bihurtzen diren emakumeak adibidez ezkontzaren bitartez, etxearen egituraren bitartez, emakumearen papera bakarra balitz bezala, hor dago trampa emakumentzat. Hau da, hori da, inposatu egiten den zerbait, askotan modu inkontzientean, eta askotan emakumei eskatzen zaie desiraren objektu bat izatea, ederra, politak izatea, eta desira horren bitartez bakarka egotea. Hori ere indarkeria ikaragarria da. Ze konturatzen gara, emakume guztiak, baita libreenak ere, mendean daudela, lege inkontziente horren mende ere badaudela. Eta horri aurka egiteko modu asko daude. Oso europarrak diren herrialdetan behar bada badira beste modu batzuk diktatu maskulinoi erantzuteko, ba zirurgia estetiko erabiltzen hasi baterako, gustatzeko desira hori edo objektu sexualak bihurtzen garenean. Hori esan ondoren nik ez dut ezer. Ni gizon batetaz maiteminduta nago eta nik uste dut maitasun harremanak ondo daudela, ni ez dago gizonekin gerran, baina esan nahi dut gerra aitortu bat dagoela gizon eta emakumeen artean eta ikusgai egin behar dela mota horretako harremanak amaitzeko. Eta gizarteetan ez gara horretaz konturatzen, bakoitzak gure papera dugu eta munduak perfektua ematen du. Baina ez, gauzak aztertu beharko genituzke eta obra honekin niri iruditzen zitzaidan diskurtso horrekin bat zetorrela. Eta gogo eta egiten laguntzen dugu. Nik ez dut txokatu nahi, nik nahi dut zerbait mugiaraztea ikusleengan, obra ikusten dutenen artean. Eta artista zaren aldetik hitz egin duzu pixka bat, gaur egun egiten duzun ganaz. Lanean ari zara, gaur egun, oroimenean, zure gorputzarekin. Bai, asko lan egiten dut oroimenarekin. Eta batez ere emakumeak nola bihurtu diren ikusezin historian. Konturatzen ez emakumeak ez direla ia existitzen genealogia begiratzen, bai, beharrezkoak dira familia bat egiteko, baina pertsonaia nagusiak beti gizonak dira. Gainera, asko lan egiten dut horrekin, margolaritzaren bitartez, instalazioak erabiltzen ditut, eta bitarteko guztiak, aldituan guztiak, gai hori interesatzen zait. Nik argira atera nahi dut errepresio sistema hori. Eta baita ere nola bihurtzen den ikusezin nortasun bat. Gutako gutxi ezin ditugu hamar amerikar margolari emakume espresionista aipatu. Baina badira, zerrenda oso luzea da, baina ez ditugu ezagutzen. Baita ere nire inguruan saiatzen naiz beti informazioa bilatzen dudan bakoitzean jende guztiari erakusten. Askotan ikusten dut nola bihurtu diren emakumeak ikustezin historian zehar, nola ezabatu egin diren emakumeak historian. Eta emakumeak ere proiektatu egiten dute bere burua estereotipo horiekin. Zerbait integratua balitzen bezala, gure barruan sartuta balego bezala. Nire margolaritzan islatu egiten dut korseen irudiekin. Korseak dira elementu estetikoa, baina ez digute mugitzen uzten. Kankanarekin beste baterako korse batekin ito egiten gara, ezin dugu jauzi egin. Beraz, blokeatu egiten dituzte emakumeak. Beste herrialde batzuetan emakumeak blokeatzen dira, ba, arkitekturaren bitartez eta leku bereiziak eginez, adibidez herrialde musulmanetan. Eta herrialde Europan berbada modu sutilagoan egiten da, baina Trump Andrea gizonak ez dio adibidez eskua ematen Merkel Andreari. Ez da ukatu egiten dura, baizik eta ez dio kasorik egiten. Horrez balego bezala, beraz, harrigarria da ze gertatzen den maila guztietan eta eskala guztietan. Baina hori bakarrik agerian gelditzen da lan sistematiko bat egiten denean, eta hori da guztiei dagokigunena. Fadnaren kasuan,
biografia ere bide bada, errebindikazio bide bada. Bide bada presentzia aldarrikatzeko eta autoezagutza ere sustatzeko. Emakumeen autoezagutza, noski, niretzat nolabait izateko berreskuratze bada. Nik Casablancan izan nintzen, udara honetan, eta nire familia artxibategiak landu nituen, nire kulturako adierazleak aztertu nituen, Virginia Woolf edo Louis Bourgeois aztertu nituen, eta konfrontazio simbolikoak egin ditut pertsonaia desberdinen artean beren lanen bitartez. Sortu nahi izan dut afiliazio simboliko bat eta amona berriak asmatu ditut, esate baterako gaur egun hitz egiteko aukera izango luketenak, eta horrela erakutsi nahi izan dut ze isiltasunen bizi izan diren emakumeak. Hau da, zenbat emakume egon diren isilik bere historia eta beste belaunaldi batzuetan, fadnak esaten duen bezala, hau da, emakumean alfabetoak gizonek bakarrik zutelako ikasteko aukera. Beraz, beraiek idatzi dute horregatik historia, gizonek alegia. Horregatik nire lanean eizari buruz ere hitz egin nahi dut. Gaur egun esate baterako untxiekin ari naiz lanean, bere forma desberdinetan. Hau da, untxia irudi, sakrifizio irudi bada, asko interesatzen zaizkit eiztariarekin zerikusia duten historiak, eiztatuarekin. Baina askotan ni eiztari gisa agertzen naiz ni argazkietan, beraz ni ez naiz pasiboa, baizik eta ni bihurtzen naiz eiztaria askotan saiatzen naiz. Rol horiek estenaratzen, paper horiek egiten estereotipoak erakusteko, oraindik ere indarrean baitaude. Eta oraindik ere gure harremanak osatu egiten baitituzte estereotipo horiek. Eskerrik asko. Orain, behar bada, ireki dezakegu galdera txanda bat, publikoak galderak egiteko, bai Fatnari edo Aminari. Gehiegi hitz egin dugu, nonbait edo gauza gehiegi esan ditugu dagoeneko. Bi galdera ditut. Liburu hori idatzi zenuenetik, 2000-etik. Kontatu, zein da gaur egungo egoera? Rashid hilda, onda zein da egoera gaur egun Marokon? Konta eguzu pixka bat. Hitz egin diguzu ze jarduera egiten dituzun emakumekin, baina gaur egun nola hartzen zaituzte Marokon, Marokoko espetxetan nola hartzen zaituzte gaur egun? Gu uste dugu oraindik ere espetxeak direla eta egoera zailean bizi direla bertako presoak. Konta eguzu pixka bat. Bai, zailtasun asko daude, preso gehiegi egoten dira espetxetan, baliabide eskasak daude, ezin da gaur egungo egoera. Eta baita ere beste galdera bat dut Aminarentzat. Zuk hitz egin diguzu zelan egiten ari zaren momentu honetan. Aipatu diguzu apropiazio edo berreskuratze lan horri buruz hitz egin diguzu. Artearen munduaren barruan erakusketako lana guztiz interesgarria iruditzen zait, simbologia ugari duelako, baina ez dakit badituzun hemen irudi batzuk ikusteko zelan egiten dituzun. Bueno, argitalpen bat prestatzen ari naiz nire lanari buruz, gaur egun egiten ari naiz, udaratik ona, baina hainbat argitalpen ditut nire lanaren hainbat argitalpen. Baita ere Parisen erakusketa bat izango dut maiatzean. Beraz, bueno, gonbidatzen zaituzet Parisera etortzeko edo Marokora joateko nire lanak ikustera.
Bai, joan beharko genuke, noski. Espetxetako egoera Marokon. Gaur egun ez du kolorerik. Gauzak asko aldatu dira ni egon nintzen garaietik. Hau da, ez dute zer ikusirik garai batean izan ziren espetxeekin eta guk sufritu genuen guzti horrekin. Hau da, espetxaietan, gure garaiko espetxetan, lege bat zuten, 57. urteko legea, eta lege horrek arautzen zuen. Eta 57-tik 80-era iraun zuen. Horregatik, ahalegindu ginen lehendabizi legea aldatzen. Ezarkitua zegoelako. Eta legea aldatu egin da. Eta horregatik, behatoki bat sortu genuen jarraipen bat egiteko. Ikusteko, ea lege hori aplikatu egiten zen. Bisitatu egin ditugu espetxeen erdiak. Marokoko espetxeak alegia. Eta, esan beharra daukat, izugarri aldatu direla gauzak. Ez dute inolako zerikusirik han lehen gertatzen ziren gauzekin, edo beste herrialde batzutan gertatzen direnekin. Gainera, bisitatu izan ditut Holandako espetxeak eta Amerikakoak ere bai, eta aldea ikusi dut hoien artean, eta gaur egungo Marokoko espetxeen artean. Hau da, gau, legea aldatu genuen eta horri esker toki askotan sartu ahal izan gean. Ingelesez accountability esaten da. Hau da, kontuak eskatu ahal izan ditugu, kontuak eskatu. Horri esker eta 2011-tik aurrera konstituzioak gizarte zibilari uzten dio botere publikoek kontuak eskatzen. Lehen ezin genion estatuari konturik eskatu, orain bai. 1989-tik aurrera terrorismo, Casablancako terrorismoa azken ekintzara arte, hor giza eskubideen aldarrikapen bat egon zen, oso mugimendu dinamikoa. Baina, atentatu terroristak hasi zirenean Casablancan, orduan eztabaida berriro piztu zen eta jendeak esaten zuen zein da jarraitu beharreko bidea. Eta orduan lege berri bat sortu zen, lege antiterrorista, baina horrek ez du esan nahi espetxeak zoragarriak ere direnik, inondik inora ere, oraindik ere preso gehiegi daude espetxetan. Marokoko espetxetan ez dut eskubiderik izateko, numerus clausus dago, ezin da jende gehiago sartu. Ez. Casablancan, esate baterako, Casablanca espetxe berria da, 1980ko hamarkadan eraikia legearen ondoren, arau arkitektonikoak dituzte, baldintza gutxienekoak errespetatu egiten dira, hau da, eskubide funtsezkoak errespetatzeko, espetxeak Casablancan esate bateko 4.000 lagun nintzen da, baina beti 7.000 lagun daude. Eta batzuetan ere 9.000 preso egoten dira Casablancan, beraz, bai, egia da, arazo bat dago, baita ere, espetxe preventiboaren iraupenarekin ere arazoak daude. Epaimahaiek bidaltzen dute jendea espetxera, baina gero ez dute denborik izaten epaiketa egiteko. Beraz, dena oso mantso ondoa. Adin txikikoen gainean 1.000 adin txikiko ditugu eta 80%ak ez dute zigorrik izan. Beraz, horrek arazoak sortzen ditu. Mohamed Seigarrenak fundazio bat sortu ditu presoak bergizarteratzeko eta hor taileratan lan egiten dute eta fundazio horrek arazo asko ditu gazte horiek prestatzeko. Beraz, naiz eta espetxean egon, orain nahi duguna da prestakuntza horrekin jarraitzea. Beraz, iraupen bat beharrezkoa dugu gizarte zibila garen aldetik. Gure elkartean tailerrak sortu ditugu, ba, esate baterako artea, antzerkia erakusteko, arte plastikoa, argazkilaritza, xakea, eta bar. Hale egintzen gara gazte horiek zerbait egin dezaten. Ze, aisia etsaia izan daiteke presoentzat.
baina noski bi hilabete pasata gero batzuetan ere askatu egiten dituzte, beraz guk lan egiten dugu ateratzen diren horiekin ere bai. Beraz, espetxetik ateratzen direnean gazte hoien jarraipena egiten dugu, baina hori ez da erraza. Gainera, gaur egun espetxeetako arduradun nagusia garai batean espetxean egon zen erekin batera. Beraz, preso ohi politiko bada. Gaur egun arduradun nagusia dena nirekin egon zen 5 urtez kartzelan. Eta gizon horrek jatekoa prestatzen zuen emakumeentzat, presa politikoentzat. Hau da, ez genuen jaten, espetxean prestatzen zena baizik eta gizon horrek ekartzen zigun jatekoa. Baina hori guztia esan ondoren ez dut esan nahi kartzelak emakulagabea direnik eta zoragarria direnik, arazoak ditugun eta saiatzen gara pentsamoldea aldatzen, sinergia arazoak ere badaude batzuetan justiziarekin eta ezartzen diren zigorrekin. Baina borondate badago hemen daramat biegun esate baterako nirek nintzen nahi baduzue. Baditugu ere loturak, esperientziak hainbat unibertsitaterekin, gizarte zibilarekin ere loturak ditugu gauzak ondo egiteko, hori argi dago. Laurogeita bederatzean eta 2003 artean irekitze bat egon zen. Gero ondoren nolabait atzeratze prozesu bat egon zen, baina orain berriz ere irekitze prozesu batean gaude. Terrorismo urteak gertatu zirenean, lehenik eta behin Marokoren historian, espetxeak barne arazoetako ministerioaren mendezuden, lehen justizia ministerioaren mendezuden. Adibidez aurreratuak geunden, adibidez Egipto horrekin konparatuz. Baina atzea egin genuen eta horre guztiak ondoriak izan zituen oso negatiboa gainera. Baina gaur egun espetxeen arduradun nagusia konfiantzazko pertsona bada eta hainbat jarduera egiten dituena, baina noski ari gara iragan oso astuna izan zuen egitura bati buruz. Lehen oso ustelak ziren espetxeak eta ustelkeria hori ugaldu egiten zen etengabe eta oso zaila da ustelkeria horri aurre egitea. Arratsaldeon, nik nahi nuke zuk aipatzea ze egoera duten emakume marokoarrak hemen zaude eta gai hurbila izango duzu noski, hemen beti ari ematen du eztabaidan baituta dagoela, beti hitz egiten dugu beloaz, jantziez, badago idazle bat esaten zuena amonak liberalagoak zirela bilobak baino. Ni Marokon bizi izan naiz 80ko hamarkada arte eta 27 urte daramat hemen. Ni ez dakit zure kidek Latifa Fishtik hor bazegoen martxoren 8ko egunkari bat. Ezakit beste herrialde arabiar batean zegoen, baina genero gaia, feminismoa asko bultzatu zuen. Nik egiten dudan galdera eta jende askok egiten duena. Ni jende asko, 80ko hamarkadan egon dena eta itzuli denean konturatzen da atzerapen handia dagoela. Hau da, atzera egin dela. Beraz, hemen zaudenez, azalduko duzu nola gertatu den hori guztia. Bueno, bi dinamika ditugu. Nik pertsonalki ikusten dut bi dinamika daudela. Zuk esaten duzuna amonei buruz ba oso importantea da. Nire amonak esaten zidan kontuz. Etxera etortzen zarenean ezin diezu gizonei begiratu.
zuzenean begietara. Beti begirada jetxi behar duzu. Eta ni zazpila betez begiak itxi zizkidaten, bendatu zizkidaten, esan zidatelako Marokoko egoera aldatu behar zuela, baina gero kontuatu nintzen, Marokoko egoerak aldatu behar duela, baina emakumeen egoerak ere oraindik gehiago aldatu behar dela, gainera modu espezifikoan. Hau da, ez alderdi politikoetan bakarrik edo struktura egitura handietan, baizik eta egitura espezifikoak izan behar dutela horretarako. Eta hor, emakumeen elkarte horietan asko lan egin da. Egia da, atzera egin dugu. Gaur egun, emakumearen gehiengo batek beloa darama, baina niretzat ez da belo ideologiko bat. Niretzat, daramaten belo hori, ez dut esan nahi, ezenik arrisku bat, bai arrisku bada. Eta lan egin behar dugu gainera horretan. Zegu erabaki dugu demokrazian bizitzea. Gu urnetara joan. Islamistek ekarri gaituzte horretara, beraz islamistak iritsi dira boterera bere pisu guztiarekin. Ze islamistak egiten ari dira guk lehen marxistak egin genuen lana. Ze marxistak, iraultzaileak, ezkerrekoak, 70ko hamarkadako jendea, martxoaren 8ko aldizkari hori zuk esan duzuna, aldizkari zoragarri hori, non emakumeek idatzi egiten zituzten, artikulu zoragarriak eta mobilizatu egiten ziren, bai hori guztia, izan zen mugimendu oso enpartantea giza eskubidentzat, baina galdu genuen maila, galdu genuen gure lur erabazitako lurra, libre utzi genuelako. Nik esate baterako, behar bada, nik nire guraso esaten nien, ba, ateoa naiz ez du sinisten. Nire aita oso tradizionala da, eta bizitza tradizionala respetatzen zuen. Nire aita erlegio ardura duna zen gure herriko eskolan, irakaslea zen. Marraketxo ondoan bizi ginen, nire aita maisua zen, beraz, eta islamaren balioak sustatzen zituen. Nire aitak horren alde lan egiten zuen, baina ni marxista izanik sekula ez dut hori pentsatu. Baina guk beti ez tabaiatu egiten genuen, eta arabiera zertzen zidan jainkoak eman diezazula ideia ez aldatzeko aukera, baina zidan besterik esaten. Oso tolerantea zen aita, eta ez genituen arazoak esaten. Hau da, baragoa egin nahi zutenak egiten zuten eta besteak ez, baina gaur egun ez da horrela, hoen ezin da. Horain beldura dugu, norbatek baragoa egiten ez duenean izkutatu egin behar du. Gaur egun norbatek erre egiten duenean izkutatu egin behar du. Eta ez bazara Virginia, ba, izkutatu egin behar duzu. Beraz, emakume baten, emakume gutxiengo batek, gaur egun, pixkanaka ideia horiek bere egin ditu, eta ez dago emakumeen kulturara lotuta, ez dago emakume kultua lotuta. Hau da, emakume kultuak, bueno, gaur egun, emakume kultuak oraindik ere ezkontzaz hitz egiten dute. Eta emakume gazteek, ikasitakoek, bere gurasoek ordaintzen dutenean, emakume kultu bihurtzeko, haiek esaten didate, baina zu, nola bizi izan duzu zure bizitza? Horrela, hori ez da niretzat, nire gurasoentzat inoiz arazo bat izan. Horrela izan zen, naiz eta ni giro tradizionale batean bizi. Ni ez ninduten prestatu ezkontzeko besterik gabe. Eta jende asko dago uste duena atzera egin duguna, baina nik uste dut ez ez. Gaur egun aukeratu dezakegu beloa eraman edo ez. Gaur gehiengoaren parte izan gaitezke edo gutxiengoaren parte. Zergatik ez gutxiengoa izan, ausartak izan behar dugu, ausardia izan behar dugu. Eta gainera nik uste dut dena politikatik pasatzen dela. Hau da, erabakintzeko boteren gatik, horregatik emakumeek militatu egin behar dute horregoteko. Ze islamistak iritsi zirenean boterera egin zuten ez duten guztia. Eta aldarrikatu zuten hainbat lege, beraiek nahi zituztenak. Eta hori da boterea, hau da hautestontzien boterea, urnen boterea. Bai, galdetu nahi nioke Aminari, ze uste du berak auzi honi buruz, ze iritzi duzu. Bueno, arazoa da, ez dudala galdera entzun. Bueno,
uste dut ulertu dudala galdera. Baina nintzen entzuten ari galdera. Ea emakumeren estatusa gaur egun, bai, ea bilakaera bat egon den edo ez. Nawal Saadawi bere hartzara bazitz egiten du. Nola bere amona indarra, amonak indarra eman ziola. Eta aipatzen du emakume horren indarra nolakoa den, emakume subiranoak ziren. Eta esaten du, gainera, gaur egun, erregresio batean gaudela emakumeen botereari dagokionez. Zu beste belaunaldi batekoa zera, ez zara fanaren belaunaldikoa, beste esperientzia batzuk bizi izan dituzu, artista zara. Eta gainera, gustatuko litzaidake, esatea, erakusketan artista gehienak datu zela kultura desberdinetatik. Amina zure ama frantsesa da. Eta aita Marokokoa. Eta horregatik zuk beste begirada baduzu, oso begirada interesgarria. Artista gehienak erakusketan gehienak erbesteratu egin ziren edo bere familiak erbesteratu ziren, noizbait. Baliteke herrialde arabiarretan, musulmanetan egotea edo europarretan, mendebaldekoetan, beste kultura batzuetan harremanetan daude, eta horrek zuek ahuldu ordez indartu egin zaituzte. Hau da, esperientzia desberdinak bizitzea, baina argi dago horrek dena beste arazo politiko batzuk ekartzen dituela, erbestea, hau da, mugetatik kanpo egotea, borderline, zuen identitatetik kanpo. Horrek indar berezia eman dizu, ez da? Ez da keta dos zauden, Amina. Zuk zer uste duzu? Gaur egun zure herrian atzerapen bat egon dela, edo erregresio bat egon dela? Bai, ados nago, Fadnarekin esaten duenean. Nire gurasoen gizartea toleranteagoa zela. Gaur egun mundu batean bizi gera non fakzio batzuk daude batak bestearen aurka. Hori mundu mailako zerbait da. Hori ere gertatzen da mendebaldeko munduaren balioak eta arabiar musulman munduko balioak kontra daude batak bestearen kontra. Ematen du borroka batean gaudela, nolabait esateko. Baina aitzitik uste dut gehiago azpimarratzen direla estereotipoak eta horrek ez ditu harremanak hobetzen. Ni Marokokoa naiz, baina frantsesa ematen dut. Baina sakon-sakonan ere Marokokoa naiz eta frantsesa ere bai. Inork ez du uste ni Marokokoa naizenik. Nire herrian atzerritarra banitz bezala tratatzen naute. Beraz bai, atzerritarrak oso hartzen dituzte. Horrela hartzen nautelako ni Marokon ondo hartzen nautela. Esan edudena da muga geografiko hori barruan dagoela eta askotan balioen gora bera dagoela jokoan. Marokoko herritarren parte handi bat gero eta gehiago dago arabiar munduari begira erreferente gisa. Hau da, mendebaleari begira baino gehiago, baina beloaren kontua funtsezkoa izan da. Une jakin batean, Frantzean, gazteak kristen zirenean beloarekin debekatu egiten zitzaien eskolara joatea, eta nire hori txorakeria ikaragarri bat irutzitzela frantzesen aldetik, ze hortek aurrera beloa arazo bat bihurtu zen, eta lehen etzen arazo bat. Beraz, gaur egun, emakume gehienentzat, musulmanentzat, beloa ez da menderatze ikur bat, baizik eta identitate ikur bat da. Eta ikur horri esker, beraiek esaten dute guk gure kultura dugu eta gure ideia ditugu. Eta noski, hori horrek eraman gaitzeke obsesionatzea. Nik ez dut hori sinesten, baina ez dut ere salatzen. Jende asko pentsa lezake familiaren zentzua galdu dela mendebaldean eta birjintasunaren balioak eta parte bat galdu diren. Baina bueno, baita ulertu dezaket beste batzuk esatea horretan babestea erreferentziak bilatzen dituztelako, baina ez du ahaztu behar arabiarrak garen aldetik eta nire esperientzian gizarte eraskotakoa dugula. Ezin dugu emakume
bakar bat ez hitz egin, baizik eta emakume asko hitz egin behar dugu. Emakume sendoak daude, sarbide dute bizitza profesionalera, bere ondasunak eskuratzen dituzte, hori guztia legean erregistratuta dago eta importantea da. Emakumeak medikuak dira, notarioak dira, abokatuak dira, boterea dute, baldin badute, diploma asko artean, botere hori onartu egiten da. Baina sistemak alik eta lan gehiena egiten du, emakumeak alik eta isilien egoteko. Baina baita ere zerbait erantzen nahi nuke, interesgarria. Hau da, emakume artista naizen aldetik, nik ez dut sekula, ez diot sekula erreakzio sexistei aurka egin. Niretzat, beti izan da erraza emakume artista izatea Marokon. Ez da nire espezialitatea, baina gero eta gehiago aurkitzen dut edo konturatzen naiz ikuspegi hori sartu beharra dagoela. Nik uste dut mezua kulturatik pasatzen dela. Eta artea kulturaren parte da. Aminaren obra iruditzen zait oso lan simboliko eta potentea dela. Eta uste dut, hobeta ulertzen dela, bere obra mezu zuzen batekin. Iruditzen zait obra pedagogiko bat dela, gauzak aldatzeko. Eta horregatik uste dut, Amina oso eginkizun importantea duela gauzak aldatzeko orduan. Oso papel importantean eta papel hori interpretatu egin behar duela. Zer, bere lanak tresna pedagogiko badira. Bere obrak forma asko dituzte eta egia da arteari esker une zailetan lortu dugu gure arazoez hitz egitea. Arteari esker, literaturari esker gure burua ditzera eman dugu. Eta Aminak esaten duena ulertzen dut. Beraz, oso interesgarri dutzen zait. Nola bait, mezuak berdintasun, mezuak helarazi barritugu. Zapalkuntzaren kontrako mezuak helarazi barritugu artearen bitartez eta hori oso importantea dutzen zait. Eta hori mezu zuzenak baino importanteagoak dira. Nik uste dut Aminaren lana, mezu bat dakarrela, ulertu egiten dela munduko edozein herrialdetan, bai Aminaren hizkuntza unibertsala delako. Hau da, ez da identitate eta hizkuntza kontua bakarrik. Marokon gazteak edo analfabetoak mezua ulertzen dute? Ulertzen dute zer esan nahi duzun zure obrarekin? Hau da, ulertzen dute zer esan nahi duzun edertasunaz, indarkeriaz, sumisioaz. Bueno, Fatimak ere euleak edo jostunak ziren emakumeekin askolan egindakoa zen. Eta bere-beren artean zate baterako, beren tapizak egiten dituztenean, erabile egiten dituzten ikurrak eta simboloak beren kultura ditzera emateko, beren esperientzia ezagutarazteko. Beraz, arlo horiek oso interesgarriak dira eta erabili beharrekoak dira, oso erabilgarriak dira mezuak helarazteko orduan. Baina islamaren auzira itzuliz, nik uste dut historian zehar noski hau ez da Marokoko zerbait edo Tunisiako zerbait. Gure ustez, guk uste genuen Tunisia aurreratua zegoela eta entzuteko zentro horiek Tunisian hasi ziren sortzen. Hor hasi ziren emakumeak elkartzen bai baten inguruan. Marokoarrak eta Tunisiarrak hasi elkarrekin lanean. Beraz, entzuteko lehen zentro horiek Tunisian sortu ziren. Baina gero bilakaera bat egon zen Marokon eta aurrera bide handia egin genuen. Gaur egun justizia transizionala lehan antzen ari garena Marokon lantzen da eta Tunisiara eraman dugu. Beraz, une historiko desberdinak dira. Eta espero dezagun arazoak pixkanaka gainditu egingo ditugula.
zergatik gaur egun ba, daude, zati daude emakumeak gaur egun Marokoko espetxetan, ez dira preso politikoak, ez da? Zergatik gaur egun espetxe, zergatik espetxeratzen dituzte emakumeak gaur egun Marokon? Gaur egun, esan dudan bezala, jarraipen egitura batzuk badaude giza eskubideen jarraipen egiteko. GKEak ditugu, baina baita ere Institutu Nazional Estatal bat dugu, hori da Kontseilu Nazionala, Giza Eskubideen Kontseilu Nazionala. Lehen, kontseilu kontsultibo bat besterik etzen, aholku kontseilu bat, eskubideen berri ematen zuen, baina gaur egun, Parisko printzipioen jarraitzen dite, eta kontuak eskatzen zaizkie. Arduradunei, hau da, presoen berri ematen dute, eta egindako txosten batean esaten zen, hobetu egin behar zela, emakumeen egoera espetxetan, baina azterlan hori generoan oinarritu zen, ikusteko nola tratatzen ziren emakumeak espetxetan. Eta, konparatuz iraganeko garaiekin, baziren emakumeak ere ni baino zerragoak zirenak, batzuk droga arazoak zituztelako, prostituzio auziangatik, gaur egun egoera guztiz desberdina da. Gainera lehen gehienak analfabetoak ziren, baina gaur egun ez. Gaur egun eskolak, eskoletatik emakumeak ateratzen dira, ondo ikasiak. Baina naiz eta prestatuta egon ere drogan edo prostituzioan eror daitezke. Beraz, gaur egun, espetxetan duen emakumeen ehunekoa, ehuneko bi, ehuneko hiru dira gizonekin konparatuz. Horrela da, bai, espetxetako emakumeen kopurua ehuneko bi, ehuneko hirukoa da. Marokon ere bai. Baina horrek ez du esan nahi diskriminatua denik. Duela gutxi, jarduera batzuk egin ditugu, emakumeen elkarteak bildu ditugu, emakume horiek integratu ahal izateko zuen sareetan. Hau da, espetxetako emakumeekin lan egiteko. Pentsa molde aldatu behar dugu, mentalitate aldatu behar dugu. Hau da, epaile bat, emakume baten aurrean dagoenean, etika jakin badu. Legea du, baina bere etika ere bai. Eta esaten du, bueno, emakumeak ez du erre behar, ez du prostitutu behar. Emakumeak ez dute hau, eta hau, eta hau egin behar. Beraz, epailea zorrotzagoa izango da, ze bere osagai etikoa erantzen du. Eta hori, arkitu berri dut. Horrela dela. Eta gainera badaki, emakumeak batzutan, beste emakume batzuk diskriminatu egiten dituztela. Emakume bat bortxaten dutenean, epaile emakumearen helen erantzuna da, baina emakumea ze egiten zuen zure alaba kalean ordu horietan. Bat bortxatzen dutenean, ematen du, erruduna emakumea dela. Beraz, emakume epaileak ere bai horrela erantzuten zuten. Beraz, hoiek ere lan egin behar izan dugu jarrera aldatzeko. Beraz, lana prozesu luzea bada. Baina aurrera jarraitu behar dugu. Beraz, hasi behar dugu zuzenbide estatutik legeak behar ditugu, eta gero lanean jarraitu behar dugu mentalitatea aldatzeko, eta egiturak ezartzeko, eta legea betearazteko, eta legea betetzen dela zaintzeko. Marokon, egoera guztiz desberdina da. Gaur egun, konponatzen balen badugu ze egoera dagoen, beste herrialde musulman edo arabiarretan, Iranen adibidez, non emakumeak espetxeratu egiten dituzte, erreibindikazio politikoak egiten dituztelako edo ideologia kontuengatik. Zuek, zuen elkarteetan beste herrialde batzuekin kolaboratzen duzue edo Maroko bakarrik? Espetxeekin, espetxen arloan Maroko makarri lan egiten dugu, baina beste elkarte batzuk, beste herrialde batzuekin lan egiten dute, nik lan egiten dut egitura batean, non nik bizi izan dudan esperientzia erabiltzen dudan, ze koordinatu dut ere programa berezi bat, baina justizia transizionala zitzen nahi duke. Hau da, ze esperientzia dugun gure giza eskubideen urraketaz.
Marokon txosten bat egin da horri buruz, saiatu dira biktimen kalteak ordaintzen. Argien dago, giza esperientzia gaur egun aztertu egiten dela beste herrialde batzuetan. Esate baterako, bai, Siriarekin, Irakekin lan egiten dugu, eta koalizionen barruan ezagututut Irakeko da Irango egoera. Tunisiarekin ere lan egin dugu, Algeriarekin, herrialde horiek guztiak arabiar udaberria bizi izan dutenak. Bai, eta ere lan egiten dugu, Amerika Latinoko herrialdeke eta esperientziak tokatzen ditugu. Eta, espar markorretan, emakume irakiarrak ezagutu ditut, Elenarekin hitz egin dut, eta harritu ninduen ikaragarri ikustea. Nola zegoen emakume hauen ordezkari bat irakiar belo bat zera mara, emakume oso sendoa, altua, eta nik enuen espero inondik inora ere. Haiek egiten zutena jakitea, Iraken hainbat etnia daude eta hainbat modu erlijioa bizitzeko eta adierazpenak egiteko. Libanon 300 erlijio baino gehiago daude eta gerrarekin gero eta zailagoa dagoera eta emakumeak dira sufritzen ari direnak. Gerraren ondorioak sufritzen ari direnak, gehien sufritzen dutenak. Beraz, emakume horrek bideoak erakutsi zizkigun, non meskitetara joaten zen, elizetara joaten zen, estrategia batekin. Eta hori importantea erutzen zitzaidan. Ze emakume baten estrategia sumisua jartzen da beremezua darazteko. Eta horrela, zer nahi dute alfabetizatu emakume eta gizonak horrela egiten dute estrategia horrekin, sumisio estrategia horrekin, eta implikazio estrategia horrekin. Eta nazio batuetara ere joaten gara emakume moderno gisa. Baina etnietara joaten garenean asko zer sumisago jokatzen du eta horrela pasatzen du bere mezua. Eta egia esan, emakume honek oso oso importanteak egiten ditu emakume laguntzeko. Emakume bikainak daude, benetan lan bikainak egiten ari garenak munduan. Emakumeak bikaina garelako eta arro sentitu behar dugu emakumeak garelako. Esperientzia bakoitza ematen dizu aurrera jarraitzeko gogoa. Bai, ados nago. Diskurtso badago ere komunikabideen aldetik eta biktima gisa aurkezten gaituzte. Baina ez da emakumeen boterea hitz egiten, ez da? Eta Fatna adibide bada. Bizi zoragarri bikain horren eredu bada. Bueno, ni oso emakume ahul eta sentibera naiz, ez esan hori. Baina tortura espetxea bizi izan duzu. Erresistente politiko bat zara, ekintzaile politiko bat zara. Oraindik ere, gaur egun, justizia defenditzen duzuna, eta berdintasuna bultzatzen duzuna, eta duintasuna. Eta hori da indar handia duzulako, eskerrik asko, gurekin partekatu izateagatik, zure esperientzia, zure boterea eta zure indarra, eskerrik asko baita ere, Aminari, gurekin partekatzeagatik zure esperientzia emakume artista gisa. Eta erakusteagatik nola lan egiten duzun eta nola erabiltzen duzun zure esperientzia artistikoa.